Norberaren esku dago helmugara iristea edo bidean geratzea. Norberaren esku dago haundia izatea edo arrunta izatea. Denak ez gara zirujau edo astronauta izango. Denak ezin gara famatu izan. Baina denak izan gaitezke haundi. Haunditasuna ez dator emana, eraiki egin behar da. Profesional ona izatea da haunditasunerako lehen urratsa. Baina balore egokirik gabe, ez dago haunditasunik. Goierri Eskola, Innovating Vocational Studies.